argia sartu da. Urriaren 8an, asteazkena, kontzentrazioa eta elkartasun argazkia atera zuten Aularian, Kataluniako ikaslei elkartasuna adieraziz. Urriaren 21ean, kontzentrazioa egin zen bake epaitegiaren aurrean. Bertan, Errekaleorreko 26. blokari elkartasuna adieraztera hurbildu zen jendea. Asteartean bertan, hasi zen auzia. Urriaren 29an, ikasle abertzaleek EU 2015 erreformaren inguruko hitzaldia antolatu zuten. Azaroaren 26an, Leioako klaustroan, erreforma honen lehen urratsa aplikatuko baitute. Urriaren 30ean, osteguna, torturaren aurkako parodia egin zen. Ondoren, Aularioan kontzentrazioa burutu zen. Tristuraren besarkada begitan bimalko, entzuna ez du naiz piluak esan diolako, berak baietz presta. Gasteizko kampusean, literatur talde berria jaio da. Bestalde, kampuseko emakume taldeak lantzen dituen testuak Araba webgunean dituzue eskuragarri. Errekaleor bizirik proiektua sortu zen 2012an ikasle asanblada batean juntatu ginen ikasle batzuengatik, han biltzen hasi ginen eta erabaki genuen gero etortzea ona bizitzera, Errekaleorrera. Hasieran pentsatu genuen ikasleen beharren inguruan hausnartzea, hau da etxe bizitzan inguruan hausnartzea, ikasleek ordaintzen ditugun alokairu altuengatik, eta ezin diegunez frente egin, orduan sistema alternatibo bat sortzea pentsatu genuen. Baina ona etorri ginean okupatzera, ikusi genuen ez zala bakarrikan etxe bizitza, baizik eta sistema kapitalista osoak baldintzatzen zigula gure bizitza, orduan pentsatu genuen bai autosufizientzia alimentarioa, bai aisialdia, bai beste hainbat faktore oso garrantzitsuak zirala gure bizitzan, eta bai saiatu gea sortzen faktore horien inguruko eztabaida bat eta planteamendu berriago bat. Uda eta gero jende berria sartu ginenez eta auzuak behar berriak edo auzoko beharrei erantzuna emateko asmoekin 5 lantalde sortu genituen. Lehenengoa izango litzake baratza, elikadura subiranotasunaz arduratzen dena, beste bat izango litzake kod, kulturan gestioa arduratzen dena, beste bat harremanak, auzokideen artean harreman ona egon dadin lan egiten duna, beste bat autodefentsa, orain ditugun eraso judizialei aurreiteko taldia, eta azkenik komunikazioa, sare sozialetan lan egiten du eta proiektuan antolatzen ditugun gauzen berri Gasteizen zehar ematen duen taldia. Uda honetan aldaketa asko egon dira, Errekalorreko proiektuko kide berri asko azaldu dira eta ni horietako bat naiz. Ikasturte hasieran plangintza sendoa tosatu genuen, ikusita zerlako egoeran gauden, hau da resistentzia egoera baten. Resistentzia egoera horreri aurre egiteko, esan bezala plangintza sendo hori ondo finkatu eta lanean hasi ginen. Hori bai, aurrera eramateko proiektua hau ezinbestekoa da sujetu aktibo guztiak erakartzea Errekalorrera, eta batez ere ikasleak. Ikasleak animatu zaiteztet Errekaleorrea bizitzea proiektu hau zabala delako eta denak sartzen gehalako bere barnean, bai bertan bizianak eta kanpokoak. Errekaleor, bizirik!